Itxasora joateko, goizeko ordu bitan jekitzen omen dira arrantzaleak abestiaren arabera. Goizeko ordu biak ez, goizeko 8:30 dira eta elantxo beranoa Lupitara. Jon Koldo Barrenetxea elantxobeko lupinerua da. Itzordua daukat berarekin. Azken aldian ez gabiltza bat ere suerteko itxasoan. Ea gaur zer gertatzen den. Eta Jon Koldo Barrenetxea, aspaldiko laguna. Jon Kol. Hombre, Jon. Egunon, jauna. Lan. Zemuz, baldeko. Ondo? Zer Lupitara o? Ia, errapetan dugun zeu zer. Bai. Han egon goizetik, ja, karnata hitzen. Bai. Han daudana prepareta, ja. Ze karnata biltzek? Ba, normalien ibiltzot, honek, artifizialak. Bai. Baina gaur dekogu artifizialak eta aparte dekogu boga txikia errapeta bizirik. Eta karramarro batzuk. Elantxobeko lupineru, ez da? Bai, hori, blok bat dekot, elantxobeko lupineru izenagaz. Da, bueno, han sartxotez nire arrantzak eta. Ozen ba, hau kamara igorreko edek, bai, igual mariatuko zaiguk eta askarretor beharko. Bueno, mazia purua botako da lupinek etortzeko. Ega, aukeni, guazen, ire. Pastil hartu alde. Bai. Agosti, itxasoa, ustu asko. Oso kapritxo zuela, zeakin. Kainaberak indaz, arrantzale jendia, istari jendia eta bezala, ostras. Be karretia eta be kainabera eta be pita eta bere puntera eta... Bai, azkenien, da segun be zemat ordu sartze dozu zen, bateko urtien egun bi arrantzan, ba ez tozu erosiko kainabera karu-karu bat. Azkenien ni moduen ibiltzen bazara denpora asko itxasoan eta atzetan da hori, beti sartzeatzu hori gauzie, honek kainoberak ona diez, bat hartuko probetako da, egiz esan, igerritzen da... Jon Kol, urte osoen aldo, harrapatzea Lupita edo zenbait sasoitan debekaguta do, bedak daude? Ez, Lupine urte osoan alda harrapeu, ganea da arrain bat izetez urte osoan zier dauena, sasoi batzuk izeten dio bi hauak beste batzuk baino. Zein? Adibidez, atzetan ibiltzeko sasoirik onena izeten da negue. Neguan daue itxaso apuruen mugiduta eta lupin handiek hurbiltzen die kostaldera jateko abile. Nik entzuna zaukat, ondoko itxaso ondila da honen, urrengo gunetan, esaten gela egun honak. Baretzen da nien apur bat. Moitzen dalako. Hori da, da azkenien atzetan dauzen karnatak hiltzen direnak itxaso txarragaz da hori, lupinek eta horrek jaten da ibiltzen die. Bueno, batek elantxobetik, mantzo baguaz, zuentzako tokilea sakratu bada, ez da? Bai. Oan ez dugu izango noa guaztin. Normalien honek gauzak agertze telebistan da batzutan ez da izeten onerako. Ze jentiek fitxeo itzen dago edo argazki bat ipitzen dozunien, igual ikusten da kostaldi da jentiek ikusitzen da gutxi gora era nundi dagoen da esaten da, bitxo horrek horra arrape dago, gero hurrengo gunien zatoz da igual irulauen barkazino zu ibiltzaren lekuen. Bolo Joko, karnata artifiziala ez da? Hau artifiziala. Vinilua ditzen jo zuena? Vinilua ditzen da. Deko burue beraunezkoa, hamu bategaz, eta erosten dira aparte, burue hamu egazai aparte, eta gero bera silikonazko gorputze aparte. Da eroseuk montetan dozu etxien, montetan dozu... Eta hori aprest da, ezta? Hori aprest. Honek izerrati zaretu horrek aurrena? Ba, ikusteko, marketan dagoen karnada apur bat, normalien lupina badauen jateko prest, oneri ez laster agarrekotxo. Bai, Normalien dauenien, lupine agarretan dago, honek egunek faio hitzen dabil. Balantza handia zio hemen, bai. Hau itzako igorreko batentzat, Hau azte burutan itxea jute izenen, holaxe jute izi. Aspaldi bai, behar. Zer? Lehena igual bai, baina. Ba, baina hondik, bai. Baldak izuela ez zein berrean, moka dut joan. Arrain bakarra harrapeko guna gaur. Bai? Esaiako izan, Bai, nik esperantzik ez digal nondik, Ez, oindik denpora dago.
Joko, leheno gota jau artifiziala, kale. Kale. Oan, txipiroia? Txipiroia probeko guia. Tokiz moitu, eta ze prestatu behar dagoen. Puntera. Ja, ez da ginatzen, puntera zen editzen jozuen? Beraunetik eta karnatara izten dugun pita zatia. Oan, hori preparatzen egiz. Bai, hogitzen da. Agarretan da, amu bat, burutiko lan. Buruko atzeko alderdik, Burutiko lan apur bat. Da ero, kanpo kaldetik. Kanpo kaldetik atera, ondo Ateratzen. pasa. Da ero, bestie, hemetik edatzetik sartzen. Bestia atzeko alderdik. Zer moduzko peita, karnata da, txipiroia? Ona Bai, dentoitzeko adibidez. Lupinetako, lupine normalien honeri ez dut agarreko. Baina, bueno, dain hor da bizirik. Horten ez da txipiro urtia izan, Ez. Jentie honek astikoak eta esaten daue, normalien txipiroien neguen botaten daue arrotza. Da, botaten dago ariek eta goten dizen lekuetan, eta eurek arrotzak egoten dira arien jarrite. Da, oingo neguen egon diren temporal guztizek egin dabe horrek are guztizek eta azkenien batida asko emon da esaten daue hile egin dabela arrotza asko. Igual utzikoiak? Bai. Karretia on euskaldia basa? Hau lanik agarretaz bat txamarragaz, motetu Eta zola, dalde, eta ezta? bota. Beste alderretik, hemen egiten. Hortik, atxamar bategaz normalien, Bai, no? bai, Eta bota. Abere egin gabe. Harin hau solte bizu. Hori klak egin dabena, Bai. zen da ez tozulako Hemen solte. bihatzen egin Hori da, harin hau solte bizu. Karretia korritzen. Eta hain probako dugu bogarekin. Onbogarekin. Bai. A ver. Esperantzik ez da gualduko, ez da? Ez, ja. Ez dik, ematen gaur, pizan batekin itxean jungo gani, baina. Harrapatuko dugu handik, ez fedei galdu. Ez fedei galdu. Esperantzik ez da gualduko, ez da? Bentxe, launak, gaur, zait iruditzen afatxik eramango deunik etxera. Igual bai, ez da sekula jakiten, Esperantzik ez da gualduko, ez da? Gero askotan jun, eta ez errez harrapatzeko. Hori da. Azken bolorantan, suertek gabiltza, Jutegean bakoitzen, baina, bueno, lagunok, hause da arrantzat etxasua, hause da. Hemen ez dago beti arrantzaik, ez da nahi danen, arraia etortzen. Hori garbi dago. Jentik esaten dabe moduen, jo, esodak arrainek arrapeta osuz eta beti zure argazkizek ikusten eta jo, eres una makina da, bai, baina. Ez da nien arrapetan hori ez da ikusten. Claro. Da hemen igual 4-5 egun segiduen etorri da zebez. Ez delako egunak asko, Eta John Coleen, olako lupillak ikusen editunak, YouTubeen da bere blogen antxoeko ditu. Bai. Boleneko, eskerrik asko. Bai. Danagatik, Bai. Urrengo baten atzetan edo probeko guia neguen edo zeu zer dagoen edo. Bai, gaurko ne gauza zeukak, ona. Berri hori etorriko gela. Bai. Bitzatik usta? Bai. Lupizarren bat nolatea zen den. Bai. Bueno, gozatu jau itxasuaz da barda. Bo launak, ondo segi gu lasai, hemengo paraje eder abetaz gozatuz, bagoaz. Hau da marka gero, gaur ere alerik gabe etxera, eta hori oso ohikoa izaten da. Arrainek ez baitute, guk nahi dugunean amu eginzten. Itxasuan ere, naturak berak nahi duenean ematen dio gizakiari, zorionez, eta ez alde.